sopora baitzen. Diru apur bat irabazteko eta gurasoen laguntzeko asmoz, ostalariarentzat lan egiten hasi zen, bezeroek janariak banatzen. Hangan, eraman haueri janarez betetako saski hau. Ondo da. Ostalariak bidali nau zure saski hau ekartzera. Eskerrik asko. Alde egiteko unean, zaldi eder batzuk ikusi zituen, etxe aurreko zelaian. Eta ezin izan zion lurrean haiek marrazteko tentaldiari uko egin. Jakiminez, hauei hurbildu egin zitzaion, eta marazkiari begira gelditu zen arreta handiz. Mutiko, marrazteko doain handia dituzu. Zatoz bihar nire etxera. Marrazteko oso baliagarri izango zaizkizut, tresna prestatuko izkizut. Mila esker. Hurrengo egunean, Hammer marrazkilariaren etxera itzuli zen, Huawei esan bezala. Hemen nago zuk esan bezala. Hangan, hau zuretza da, nahi beste margo ezazun. Mila esker. Hanganek egusentitik iluna barren arte marrazten zuen. Zaldiak marraztea zuen gogoko, beste zeren gainetik, eta aldi bizi itxurarik handiena ematen saiatzen zen. Bazen berezitasun bat bere marrazketzan bitxiagari duri ere, lotuta marrazten zituen beti. Bere inguruko marrazkilariak galdetzen zioten. Zergatik marrazten zituen zaldia lotuta beti, eta zer erantzuten zuen. Nire zaldiak bizirik daudelako eta ihes egin dezaketelako paperetatik. Hangan etxean lanean aritzela, gerrari handi bat agertu zen etxeko atean. Gabon, Hangan, bihar gerara joan behar du borroka egitera, eta zaldi bat behar du. Zure pintzela magikoa direla entzun dut, eta bize emateko doaina ere badutela. Egingo aldidazu zaldia sorteten nasu bat? Saiatuko naiz. Hangan biotosot marrazten hasi zen, baina marraztutako zaldiak ez zuen bizi hartu nahi.
zehar lanean ibili ondoren, etxita zer esan zuen. Ezinezkoa da, zaldia beste modu batetara lortu beharko duzu. Egindako azken marrazkia simurtu eta sutara bota zuen. Hasierako aurkitu zuen unean, zaldirik emertek jauzi egin zuen sugaretatik. Berlariak zaldian gainera jauzi egin zuen, eta gauaren nintasunan eta aurkitu dira. Zaindu ondo zure zaldia! Oiukatu zuen Hanganek. Zaldiak ez zuen ez urik, ez janaririk, ez atsedenik behar. Berlariak borroka guztiak irabazten zituen bere zaldiaren laguntzat. Berlariak pozik zegoen oso. Zaldia berri triste borrokorietan parte hartzeagatik. Batean zaldiak Berlaria lurrera bota eta alde egin zuen ziztu biziak. Ez Juan, behar zaitut! Gerlaria etxita zaldiaren bila abiatu zen. Eguna joan degunak etorri zaldiaren bila ibili ondoren, Hanganen etxera iritsi zen. Eta honela esan zion Hangani. Zuk egindako zaldi magikoa desagertu egina, badakizu nun dagoen. Bai, badakit, ikusten alduzu margolan hau. Nik 5 zaldi marraztu nituen. Eta goiz batean esnatu nintzenean, 6. zaldi bat zegoela ohartu nintzen. Eta hemen bizi da zure zaldia, nire margolan